Kaixo Joseba, ongi etorri berriro. Hemen gago Saniko tabernan, Algortako etorbidean, erdi-erdien. Eta ni Arkaizlandetana, Saniko tabernako jaurie. Eta erakutsi nahi duzuen den hori, neure seme txikize. Hasik etorri neurekin eta ikustera guaz dano, barriro. Damaikan taberna egiten nuen, San Nikolas plazan, horregaitik datorre Saniko izena. Hemen Algortan dakagu kriston giroa, pintxo pilo bat, ambiente ezin hobea, eta guk hemen produktu freskoak lan egiten ditugu. Itsasoko produktua, lurreko produktua, gure Euskadiko produktua. Produktu honena da kilometro zero. Astelenetik ostiralera menua emoten dugu, eta gero asteburuetan dakagu hamburguesa batzuk, Saniko hamburguesa, kriston arrakasta dakana, da bokata pare batzuk eta gero karta asuntoa. Ikusita hau da aurrean dakagula, prestatuko dugun platera oso refeskagarria, eta izango da burrata ensalada bat, pesto gorriarekin, eramango du ere tomate zikua, eta gero burrata eta trufa naturala baiatua ganetik. Inkreible da, platera. Dakagu berakatza, trufa naturala, gero pesto gorrize dakagu bai, pesto berdeie, tomate zikue, kakahuete batzuk, gero osagai principalena burrata da, da gero dakagu mezklun apur bat, eta parmesano, pimienta eta olioa dakagu ere. Lehenengo hasiko gara mezklunarekin, brote freskoak, erdizien motako hau dana, orain botako dugu kakahuete batzuk, albotik, kolore apur bat emateko. Orain hasiko gara pestoarekin, pesto gorrizerekin, pesto hau etxean egina da, guk egin dugu. Orain hasiko gara pesto berdiekin, orain olio apur bat, orain jarriko dugu burrata, trufa botako dugu, hau osagai hau oso berezia da, naturala, hemen hartunde, jarraituko dugu gure tomate zikuarekin, ikusten duzuen moduen, ja kolorie, totala da. Euskal Herriko ikurrine sali dela. Kontatuko dizu eta hemen Algortan dakagula egun bat, San Lorentxo dela, kriston giro agoten dela, txosna batzuk emiten diez, izaten da egune taloak eta eguneko ameko produktuek, sasoiko produktuek ikusten dizenak, txosnetan gure merkatuak, Euskal Herriko merkatuek ikusten dizenak. Nabustuen izaten da, hasi que konbidatute zaudie danak. Ikusle guztiok, Joseba, hemen dakagu gure ensalada, burrata ensalada, freskagarria, hasi que konbidatuta zaudete denok etortzeko Saniko taberna jatetxera, hemen Algorta erdien, basagoiti etorbidean, da bueno, eta agurra botadan hori, da eskerrik asko, da hemen dakagu, gora Saniko!